Arratsalde on guztioi, aurrera jarraitzen dugu. Gure ahotsenearen 15. Urtemuga honetan, hemetik pasatu dira 15 urtean 1000 talde baino gehiago, eta gaur kasualitatez, talde asko estrenatu dira, eta besteak beste Keia, Zarauztik eta Oñatitik datorren talde berria. Kaixo, Ane. Erregaia diskoa, zuen lehendabiziko diskoa ekarri duzue. Oain ikusiko dugu zer egiten duzuen, baina basikoki zer da? Da 10 kantuz osatutako disko bat, rock disko bat, pixka danetik batzuk batea bestea jotzeuena kantak, eta hoxe da, gure entzun, eta esango zuen, zaila itezein nahi azaltzia zer dan. Dana zarete musikari, eskarmentu handiko musikariak, beste talde batzuetan aritzen zarete, baina, 10 kantuak, musika, letra gehienak, bentsa 8 kantutan, dana egin duzuzuk? Bai, egia da lehendik inda zeudela, eta oain talde formatuan osatu genitun, eta grabatu genitun, eta oain hori aurkezten gabiltza bai. Erregaia hau, dizka hau, okerrez banago, musika zuzenean estanean dakazue? Bai, eta eskerrak eman behar dizkegu beste behin musika zuzenean nahi, mate egun aukeragatik hor jartzeko gure diskoa, bai guri eta beste ia 40 talderi, ze beste laguk ezingo benuke meneon, eta eskerrak berriro kojoi eta musika zuzenean nahi. Apa, kojo, iazateko kristolan egiten du. Besterik gabe, gozatu eta egurre. Badu begietan malkorik, badu erraietan beldurrik, badu besoetan zauririk, badu erraietan amen.
katerik ez dutena. Eskerrik asko. Bidean aurrera geldi bilakatuko ez den ura
asko. Ikusteia hemendik buruak, aurrera atatzea. Ondo, ondo. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, besteengatik negar egiteari utziko dio. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, zoriontsua izan zela sinistuko du. Mustroak akatuko ditu, ispilu guztiak apurtu, begiak irekita amestu, txikizan nintzela oroitu, marruiak eundaka irentxi, zarapean oiu. Eskerrik asko. Ondo aldua soka. Soka. Kanpoko girua.
esan du berandu, esan du berandu, esan du berandu. Esan du berandu, esan du berandu, esan du berandu, esan du berandu. Aupa, eskerrik asko. Bueno, kantu honek esatezun bezala, inoiz ez dela berandu nahi dezuen hori iteko, eta nik aurten disko bat indet, así que zueke urte bete dakazue, datorren Durangoako, animatu. Eta honekin bagoaz benetan mil esker, etorri zaten da noi, eta musika zuzenean estanetik pasa, interesante dauta. Azalgo gorrekuak erasotik, diongi gabestuak multzotik, banatu nahi ez duguna. Zabaltzean somatzen da, osorik edo hautsita gaude, eskolaren babesik gabe,
bueltan.